ikusentzunezkoen kontsumoa itzela da, ez da? Bataz beste eguneko hiru lau ordu moten dugu pantailan aurrean, eta streaming bidezko plataformetan fikzioa ikusten bi ordu, ez da? Ordan kontsumoa oso handia da, eta horrek gure bizitzetan eragina izango du, ez da? Hizkuntza bituretan esaterako. Eta gure hizkuntzak ze toki dauka hor, ba, hutsaren urrengoa. Ez dauka tokirik apenas. Negargarria da, Netflixen adibidez, 2500 eduki ditu, 2500 film eta telesail, eta lau dira euskarazkoak. Eta euskaraz eginda daudelako. Kataluniako datu batzuk eskuartean okin dugu, eta hor bertan esaten denan arabera, gazteak, ikusentzuneko produktuen artean, eneko laurogeita hamareko kontsumoa deki, telebistarik ia aztero ikusten. Orduen, batzoke komentatuenan arabera, egunean, hiru lau ordu, eta ordu bi emoten bat hori ez ordenpeko plataforma honin aurrean, zer benetan zer dabiz kontsumi duten. Azkenean, egia da, sozializazio eragile barriak hartu direla azkenengo urteatan, eta horren artean kultura digitala dau. Orduen, kultura digital edo eragile barri honen aurrean, gure gazteak eta guk geuk bebai kontsumitzen duguna, guztiz kontrolatuta dago, ez da? Plataforma hauek kontrolatzen dute. Algoritmo famatu hori atzakitzat hartuta, gure aurrez aurre agertzen dut usan produktua edo eskaintzak guztiz kontrolatuta dauz, euren interespean dauz. Eta ez dira agertzen benetan guk nahi ditugune produktuak edo gureko gaukesenak direla euskarazko film eta telesaiak. Arazo bateko gu, eta arazo horrek kezka sortu du, eta hortik sortu da gure ekimena, ez da? Hortik sinadura bilketa. Sinadura bilketa bat bada azken batean, kezka hori zabaltzeko modu bat, ez da? Bai, gu bai alegindu gara horretan apurbete eztabaida erdigunera ekartzen. Baina jente askok egin du bat bere alaborekin da, horrek zer erakusten du, jentea berez bazegoela kezkatuta, ez da? Osoaren, bi astetan 6.000 sinadura, oin 10.000 eta bostehun inguru, ez da? Harrik asko sinatzaile guztiei, Bai, diasporatik betorri dira sinadura, beraz? Handia, loreak, errementari, akelarre, blakizbeltza, eta abar. Orain prez gaude, euskaraz eduki gehiago ikusteko, maite dugun hizkuntza praktikatzen jarraitzeko. Ni Marko Tedin naiz, 23 urte ditut, Argentinako naiz eta Buenos Airesen bizi naiz, eta duela 2 urte euskara ikasten hasi nintzen. Kaixo, ni Andan naiz, japoniarra naiz. Euskaldun zaharrak eta euskaldun berriak ere munduan zehar Netflix erabili nahi dugu gure hizkuntzaz. Animo. Kaixo, Maria Noel naiz, Hego Amerikakoa naiz, Uruguaikoa naiz. Diasporan jende askok euskaraz hitz egiten du eta euskal zinema izugarri disfrutatzen du. Sinatu ezazue. Zinema edukiak euskaraz gehiago nahi dugulako. Ikusita, aste batzutara hor kongresuan ikusentzunezko komunikazioei buruzko lege orokorraren gaineko zuzenketan eztabaida bat egongo dela, ikusten dugu igual behar bat dela, oindala momentue, gure inguruko eragileak eta alderdiek eta ikututeko eta esateko, hemen erantzukizun bat hartu behar dugu gure gain, guk herritar moduen erantzukizun hau hartu dugu, eta zuok, alderdiok edo eragileok, mesedez hartu izue bebai honen lekukoa eta erantzun zorrotz bat emon gure hizkuntzaren defentsan eta gure eskubideak bermatu ahal izateko. Oso garrantzitsua da lege horrek gure hizkuntza anistasuna jasotzea eta ahalik eta zehatzen. Kuota batzuk ezarrita, adibidez. Streaming plataformentzako kuota batzuk. Bai. Beste batzuk ari dira horretan lanean, Kataluniako ikusentzunezkoen kontseiluak elegite batzuk jarri ditu eta kuota batzuk proposatu ditu. Guk bat egiten dugu horrekin, adibidez. Baina idazkunek esan dugu moduen hor beste batzuk mugitu behar dira, ezta? Gure alderdiak eta erakundeak. Hemen nok bere ardurak ikusi behar ditu. Ekimen integral sendo bat jarri behar dugula martxan, eragile guztiekaz, kulturgintzako eragileakaz, aktoreakaz, bikoizlariekaz, danak alkarregaz joan da, eskutik joan da, eta bakotzak bere gain bere erantzukizunaren parte hori hartuta, bere gain hartuta. Baina, hain da momentua, amildiaren ertzean gauzelako, oso egoera larrian gauzelako. Katalunian adibidez badaukate ikusentzunezkoen kontseilua.
Bai, 70 profesional ari dira lanean bertan. 70 langile publiko. Bai, eta guk horrelakorik ez daukagu hemen. Eta ikusentzunezkoen aldeko lana edo arloko lana ezin da beti borondatezkoa izan, ezta? Gu amateurrak gara, ezta? Gure denboratik eta gogotik ari gara hau egiten. Baina estruktura bat behar dugu, publikoa. Asmatuko ote dugu bat egiten, egiturak sortzen, baliabideak jartzen. Asmatuko ote dugu, legeak geure alde ezartzen. Asmatuko ote dugu, euskararen arrasa sentotzen. Bai, asmatuko dugu. Netflix euskaraz. Pantailak euskaraz. Zinebra biketarekin jarraituko dugu, abenduak irurera arte. Elburua, hogeita mila sinaduretara heldutea izango litzateke, baina horretara heldu ahal izateko bebai, lehen komentatu dugun bezala, ekimen integral bat jarri behar dugu martxan. Orduan, jarri garaia danik kontaktuan ja eragileakaz, eta bueno, ikusten bezala eta gure ekimenari eta babes osoa motzie. Orduan, alkarregaz eskutik joan da, orain bide horri zehatz bat markatu eta diseinatu behar dugu. Gure bidea zein den bakarri daukago, eta gure esku zer dagoen, ezta? Eta bide horretan ahalik eta urrunen iristeko prest gaude. Alde batetik sinadura daude, ezta? Da sinadura horiek ematen diguten indarra baliatuko dugu. Netflixen atea joteko, edo beste batzuen esku ere utzi nahi dugu indar hori, ezta? Adibidez, erakundeek indar horrekin negoziatu dezakete zuzenean Netflixekin. Hori egin izan da, Katalunian adibidez, Kataluniako gobernuak Disneyrekin negoziatu zuen, 20.000 sinadura edukita, eta Disney katalanez edukiak ematen hasi da. Ez dugu etziko, eskara hemen geldituko. Esan da hori ezina ez, ekin jazdortzen dela, edo ezine baragarria dela, eta hemen ekin eta ekin ingo dugu. Azkenean, sinadura guztiak jaso dugu, eta horratzean herritarrak dauz, euskaldunak dauz, eta horien sinaduran aurran erantzukizun bat edeko gutalde bezala.